Betaja mauzia pilpilean dagoen honetan, Fanny Maglie kazetariak osasun barnategien hau sakrifikatuak liburua kaleratu du. 50-60 hamarkada artean, tuberkulosiaz jotako haurrak tratatzeko leku horietan gertatutako gehiegikeriak bilduz. Toki horietako batzuk lapurdin zeuden eta bertan bizitakoak kontatu digu gehiegikeriak jasan zituen Maitek. Arratsaldeon ikusentzuleo aipaturiko gaiaz gain errektoreak Angeluko Kimua ikastolara egindako bisita ere aipagai izango dugu gaurko saioan. Ongi etorri Parraldearen orenera. Richard Iratusta zenduta Hendaian, Ema Ezkerreko mugimendu abertzaleko kide eta abertzaleen batasuneko bozeramailea izan zen 80ko hamarkadatik goiti. Koitiezen arro auzapez sozialistaren zerrendan sartu zen ostean eta 2014tik auzapez orde izan da. Duela gutxira arte, elkartasunaren, bizitegien eta administrazio orokorraren ordezkari izan da Hendaiako herriko etxean. Beti behartxu eta laguntza gehien behartzutenen alde engaiatua, justizia soziala eta elkartasuna xede, ohar batean auzapezak gogoratu duen bezalaxe. Ezker Abertzaleko erreferente politikoa izan zen urtetan. Irudi historiko honen mahaiburu Lizarra Garaziko hitzarmenaren sinatzaileetako bat izan baitzen abertzaleen batasunaren ordezkari gisa. Eritasun luze baten ostean hilda bere sorterrian, Hendaian. Gure saioan ainintzetan elkarrizketatua beti irribarre batekin eta ez hartatzen gintuen. Lurrak goxo hartzaitzala, Richard. Donibane Loitzunen hasitako bisita Angeluko Kimua ikastolan bukatu du Jean-Marc Huart Bordeleko Akademiako errektore berriak. Euskarazko irakaskuntzaren aldeko engainamendua berritsi ondotik azterketak euskaraz pasatzeko eskubideari dagokionez, heldu astelehenean hezkuntza ministrioko zerbitzuekin bilkura bat iraganen dela iragarri du. Pour discuter justement de cette question. Seaskak baikortza hartu du bere bisita, baina bilkurak baino gehiago behar ditugu urratsak eta hilabete baten buruan gure ikasleek frantsesez pasatu behar dute haien basoa eta hori ez da bat normala. Arratsaldean errektorea bera Seaskako ordezkariekin bildu eta federazioaren eskakizunei erantzun batzuk ekarri ditu. Hain zuzen kolegioko dibisioei dagokienez ordu batzuk gehituko dituela iragarri du errektorea. Kalaber, 2022 geroztik blokeatuta dagoen hezkuntza ministeritza, EEP eta Seaskaren arteko hitzarmenari dagokionez negoziaketak berriz irekiko dituela esan du. Seaska egongo da hitz ederrak ez ditzan haizeak eraman. Betarrameko kasuagatik, François Bayrou ministroa jomugan jarri zuen Mediapart kazetak eta aste batzuk lehenago, Fanny Maglie kazetariak osasun barnetegien aur sakrifikatuak izeneko liburua kaleratu zuen. Bigarren Mundu Gerla eta gero, 3 hamarkadez teorian tuberkulosia ziotako aurrak tratatzeko leku horietan gertatutako gehiegikeriak bildu ditu. Tratu txarrak, deusetarako balio ez zuten tratamenduak, garbitasun eta hezkuntza eskasa eta hori guztia familia pobretako aurrekin. Horietako bat izan zen Maiteren familia. Très grave que il va falloir m'envoyer en préventorium. Nire gurasoei etxean senda ezina zela esan zieten, beharrezko tratamendua zela esan zieten kasik aukerarik gabe. Eta tuberkulosia sendatzeko, Parisetik igorri zuten Maite txikia 7 urterekin, Hendaiako Lanfangoa sendatokira. C'était des sadiques, quoi. Enfin, vraiment, c'était... Donc, bertako atmosfera sadikoa du gogoan. Egunaren zati handi bat etzanda pasa behar genuen, sendagaiengatik botak egiten genuen eta botatakoa janarazten ziguten. Ça faire manger le vomi. Ume batzuek gabosoa komunetan ere pasatzen zuten, dio. Des enfants qui ont été enfermés toute la nuit dans les toilettes, par Harez exemple. geroztik nahasmendu gastrikoak ditu eta garbitasun eta hezkuntzaletik dutxa bakarrastean, eta bizpairu orduko eskola besterik ez. Frantzia osoan edatu zen sistema baten berri eman du liburuak eta milaka aur unkitu zituena. Eta sistema oso bat jartzen da jomugan. C'est le système d'internat qui est remis en cause. Prebentorium edo aeorium izenez ezagutzen ziren leku horiek, kasik 300 Frantzian. Pribatuak ziren gizarte segurantzak babestuta departamentuen diruarekin. Aur bakoitzeko diru kopuru bat ematen zioten sendategiari. Fanny urteetako ikerketa egindu liburuan 100 lekukotasun bildu eta denetan antzeko elementuak daude. Printzipioz tuberkulosia zutenak edo errakitikoak zirenak hartatzen zituzten, baina gero argalak, alergiadunak eta inongo arazorik ez zituzten asko ere eramaten zituzten.
50. hamarkada hasieran leku horietako arduradunako hartu ziren antibiotikoekin eta txertoekin euren zeregina amaitua zela, eta errealitatea da ia beste 30 urtez segitu zutela. Gizarte laguntzaileen bidez, presio eginez familia pobretara jotzen zuten sendategi horiek ez ustutzeko, errentagarritasuna xede, beti urruneko familiak haurrak isolatuak egon zitezen Maiteren kasuan bezala. C'était open bar pour les maltraitants. Lapurdin zeuden gainera ezagunenetakoak, Hendaian Lanfangua eta Nitmagan, Erlaitzaldean, eta Biarritzen Mendelssohn Fundazioa besteak beste. Ikerketan Fanik gutxienez 3 heriotzaren berri izan du, denak Lapurdin, denak salatuta eta denak auzirik gabe artxibatuta. Bertan egon ziren haur batzuren oroitzapen eta traumak ordea bizirik.